oso leku ederra, gustatzen zaite tamaina, soinua, oso kondizio honetan jotzen da hemen, eta horrexegatik itzultzen plasma daukagu. Gaurkoa oso divertigarria, nabarik egin ere eskerra aldetik eta nolako jendea. Ez gaita zer engaina, ez? Google ipini Zara Martínez, eta Zara Martínez horretan ere nik beste link bat egingo dut blog honetan kontaktatzeko. Hori, urte berri hor.